Ongi etorri berriro eta eskerrik asko guztioi hemen egoteagatik. Hemen bildu garenok modu batera ero bestea, Maitekin harreman bat eduki dugu, Maite ezagutu dugu, eta ekitaldi honekin nahi duguna eginda berari gure azkenengo agurra eskaini, elkarrekin, eta pentsatzen dugu, egingo dugun moduan, bere gustukoa izango litzatekeela, bere nortasunarekin eta bere alaitasunarekin lotuta egongo dela. Betzat hori saiatu gea. Bertan parte hartuko dute bere ikasleak, aurko ikasleak, ikasle ohiak, guraso, familiak, eskolako langileak, bere lankideak, bere familia, eta, bueno, ez dakit, gauza asko gehiago esateko ez daude, hasiko gara gure omenaldiarekin, besterik gabe. Eskerrik asko berriro, hemen egoteagatik. Indarrak neurtzen jakiten baldin badakit, idatzitxo bat idatzi dut, nolabait hemengo islada izan den Maiteri eskaintzeko asmotan. Maite Larrearen Irribarrea. Añorrako Amazoran ikastolaren zutabe garrantzitsu bat galdu dugu. Eraikina bera ere kolokan jartzeraino. Zuri Irribarren distira aurren begitaraino iristen zen. Eta aldi berean, alaitasunaren dantzan ipintzen zenituen. Bidezidor makur guziak lau bihurtzen zenituen. Negar malko guziak algara. Etxipen guziak itxaropen. Arrangura guziak maitasun. Honelakoa zinen Maite. Zenbiltzan leku guzietan arrasta duten zenuen eta era berean ikasleen oroimenean betirako murgiltzen zinen. Utsunia handi hau nekez ordezkatuko da gure hezkuntza munduan, baina aizkorriko haizearen zirimola gure ikastolan zehar ibiliko da gure eguneroko atxa arnasten. Gure artean utzi diguzun ondasuna ongi zainduko dugu ikasleen ernamuina izan dadin. Eskerrik asko Maite. Kaixo! Arratsaldeon! Zer modu zaudete? Opa Mazorrai! Nire etorri naiz hona. Eran egun Maite bizitatzen izan nintzelako. Bera gaixori zegoen ospitalean eta joan nintzaion bizitan.
izketan aritu ginean, jolasean, biurrikeriak egiten, eta badakizue zer kontatu zidan. Esan zidan, porrot, oso triste nago, penatuta, badakit hil behar dudala, eta ez dugula elkar berriz ikusiko. Baina bestaldetik oso pozik nago. Pozik nago. Badakizu zergatik porrot, zergatik, maitetxu, eta esan zidan, ama zorrein ikastolan pasaditu da, urte guztietan, pilla patata tortilla. Ikastolan sortzen ikusi dudalako, gaur egun gurasoak direnak, azten eta ezten ikusi ditudalako, bertako aurre eta lagunen irriekin, irri asko egin dudalako. Bertako aurre eta lagunen lastanekin, asko goziatu nahizelako. Zuen jolasekin, asko ikasi du Maitek, eta Maitek esan zidan batez ere, zuen maitasunarekin oso maitatua sentitu dala, eta oso zoriontsu izan dala. Hala da! Txalo bero bat zuen galbera! Eskerrak emateko esan zidan Maitek. Badakizuen nik zer esan nion? Esan nion. Maite, ni ere oso triste nago eta penatuta. Ez dugulako berriz elkar ikusiko. Baina zu bezala oso pozik nago. Badakizu zergatik, Maite? Zergatik, porrot, chorizo plana, esan zidan. Nik esan nion, Maite, gu ere ikastolako lagun guztiak zure irriekin irri asko egin dugulako. Maite, zure irakaspanekin asko ikasi dugulako, zure lastanekin asko goziatu garelako, eta zure baitasunarekin zoriontsu bizi garelako. Baina ez! Horregatik nago, pozik, Maite. Zurekin ere ikasi dugulako elkarrekin, alai, euskaraz, zoriontsu, izaten eta koloretako ametsak gauzatzen. Bai ala ez! Txalo bero da zuentzat, txalo bero da. Bero, Maitek esan zidan, hori, emateko, musu gozo bana denoi, eta gaur, etorri nahi zenean ikastolara badakizu ezer. Ikusi editu da zuek egindako marrazki polita. Iñakik egindako bertsoa. Iñaki bertsolari, guapo. Ikusi dut zuen zuaitza adar politoiekin, Maiteren argazkiak, zuen marrazkiak, eta pentsatu dut. Kasi porreta, porrot, txilipito. Zuk ere ikalko duzu zerbait. Eta badakizu ezer egin dudan. Marrazkia. Ikusi nahi duzu nire marrazkia? Itxaran pizkate, non daukat. Hemen dago, eskerrik asko. Ikusi nahi duzue? Oso orduri nago, Benetan ikusi nahi duzuela? Aki porreta, porrotx, ikusi nahi dute. Benetan! Ikusi nahi duzue benetan? Zure bai Andereno. Eskerrik asko Mari Mototx. Orain erakutsiko dizuet. Bat, bi eta bi. Eta gero zer da? Eskerrik asko. Urduritzen nahi zenean etxe tiru ateratzen. Bat, bi eta bat. Bi. Bat, bi eta bi. Bat, bi eta bat, bi. Piri, piri, pa, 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 piri, piri, pa, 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 piri, pa. Atxikorreta. Zenbatuko duzuen erekin batera? Gero batera, guazen? Olain bai.
Ez dizuet erakotzeko. Lotxa ematen dit. Eta gainera barre egingo didazue. Ziur zaudete didazuela barre egingo? Zuek ere ez. Beno, bat, bi eta... Chorizo Pamplona. Gustatu zaizue. Polita da. Baina nahi zaila. Gustatu zaizue asko. Nahi duzue. No nahi du. El juego no nahi du. Balbi, Zortzi, Infinito. Zure bai. Kaixo, pollito de chocolate. Apona, zure baina duzu. Bederatzi, Zortzi, Zazpi zure bai. Bederatzi eta Masei. Banatuko dut! Maitek ere esan zidan, porrot, txitsua izan eta gauzak lagunen artean banatu. Bai ala ez! Banatzen hasiko naiz. Zer moduz matematikak? Matematika badaki, maiterekin matematikak ikasi zen ditu. Bat! Gehi bat! Bi! Gehi bi! Lau! Gehi lau! Zorionak, Zorionak. Oso ondo, irakasle. Zortzi gehi zortzi! Eta Amasei eta... Elkartzi porreta! Bigoteak buskatu diazue! Baina zer egin duzue? Marrazkiak buskatu diazue! Zer buskatu du? Zu... Ikala zu! Zu kalanik! Zu berriro! Porrotxe! Porrot, chorizo Pamplona. Zer erakutsi dizu Maite? Baiet, eskuzabala izateko, baina burua, zertarako daukazu burua, porrotx? Eta nik esaten nion Maiteri. Bibotea pasiatzeko, Maite. Bibotea pasiatzeko, zertarako daukazu burua? Bihotza, burua eskuak, zeititu. Porrot, chorizo Pamplona. Baina lasai, Ezagutzen duzuen Pilar jamelakua. Pilarrek erakutsi dit magia egiten. Zue erakutsi dizue? Eta Pilarrek badauka entxaladera. Ikusten zuen Pilarren entxaladera? Ba, hemen Pilarrek marrazkiak berrosatzen ditu, konpontzen ditu. Hemen jarriko dut. Eta hemen utziko dut marrazki. Ez joan gora! Ez joan bera! Gora ez da bera, bera ez da gora, euliak usatzera, gora ez da bera. Bueno, hau ez da magia, da gimnasia berotzeko, Gora joan! Eta hitz magikoak esango ditu. Iñakitolak erakutsi dizkit. Ia! Konpondu marrazkia! Hautsu magikoak hartu Patriketatik, kutsi. Patrikaik ez daukana besapetatik, kili. Bestela txilborratik ere, txirri. Lipurretik, Gora eskua! Aztindu! Eta entzuten. Zepolita, bajo laguna, txa! Eta orain bat bita iru, bota honea, presa odete! Itxaron, entxaladeraren tapa. Eskerrik asko, Pilar, eta zuri bai Rosa, la más hermosa. Rosa. Zer di polita. Beno, presa odete, hauts magikoa botatzeko! Bat, bi eta... Bota!
Maitek esaten zidan, porrot, sentitu, ekin, baino pentsatu, porrot. Eta badakizu zer pentsatu dudan? Banatu, beste egun batean banatuko dizu dela nire marrazkia. Baina gaur, nire marrazkia, Maiteren semeari Asierri operituko dela. Zer bitzen zaizu, Santos Asier, ea zer dagoen hemen lore artean. Sartu eskua eta zabaldu. Seguro nahi zuen zabaltzea? Seguro? Ez nago ziur. Seguro nahi zuela? Bueno, así denok maite genuen zure ama, eta begietara ikusita, zuk ere amaren begia dituzu eta zorionak. Beno, gauza bat esango dizuete, irri egiten ikasi genuen Maiterekin, lastantzen, goxatzen, jolasten, ikasten, eta baita ere, koloretan amesten. Bai ala ez? Eta orain, koloretako globoak askatuko ditugu puxikak, gure ametsak bailiran bezala. Eta egan egiten desatela, Maitek erakutsi zigun bezala, egan egiten. Lumanatuko ditu. Hemen askatuko ditugu. Zer iruditzen zaizue, hemen askatuko ditugu puxikak. Bai. Beno, zenbatuko dugu, hiru arte. Bat, bi, orduaz! ¡Qué polita! ¡Orduaz! ¡Pura mecha! ¡Venga! ¡Agur! ¡Agur! Orduan gure koloretako irria, ametsa, jolata, eta metasuna. Beno eskerrik asko denoi etortzeagatik. Txalo bero basuetak! Eta txalo bero bat Maiteren zenide guztietzat. Txalo bero basuetak! Eskerrik asko Maiterekin zoriontsuak izan gara. Bale? Musu bat Maiteru! Zuentzat. Beno, agur den hori, bale? Apa Mazorrai! Apa Ikastola! Marrubizko muxua, Maiteru, pa! Agur, zoriontsuak Pamplona.